Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur, Idiazabal gaztaren denboraldi berria hitz egiteko Jose Mari eta Marta etorriko dira gurera. Eta gero, Meliton estudioetako Idoiarekin ere hitz egingo dugu. Orain, has gaitezen saioarekin. Ikus ditzagun orain gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Sánchezek ez daki non dagoen Juan Carlos, eta ez du azaltzen gobernuak ihesean izan duen papera. Argazkiaren bidez aldiz, Beiruten dozenaka hildako eta milaka zauritu izan direla jakinarazten du. Horretaz gain, gobernuaren laguntza 12.440 autonomorengana iritsi dela ere azpimarratzen du egunkari honek. Baita langabeziak behera egin duela uztailean, eta 1.835 kotizatzaile irabazi dituela. Bestalde, ezgaitasuna dutenentzako enplegu publikoaren irisgarritasun eza salatu dutela ere aipatzen du. Eta Nafarroa biztanleko PCR gehien egin duen bigarren erkidegoa dela ere jasotzen du azalean. Bukatzeko, Osasunak Lukas Torro fitxatu duela nabarmentzen du, 2 milioiren truke eta 4 denboraldirako. Diario de Navarra ikustera pasa gaitezen. Titularra errege emerituaren martxak Sánchezen eta bere Podemoseko kideen artean arrail bat ireki duela da. Argazkiaren bidez aldiz, Iruñean kaleko 2.100 katu baino gehiago daudela jakinarazten du. Gaia aldatuz, Nafarroak gaueko aisialdiaren inguruko murrizketak 15 egun luzatu dituela nabarmentzen du egunkari honek. Eta 12.400 autonomok foru gobernuaren laguntzak eskatzen dituztela ere azpimarratzen du. Bestalde, ondoa ukitu ondoren, Nafarroako enpleguaren susperraldi arinaz mintzatzen da. Eta amaitzeko, Osasunak konpentsazio sistema gaur hasiko duela jasotzen du portadan. Gara ikus dezagun. Argazkian, portuan emandako leherketa bortitz batek Beirut astindu duela nabarmentzen du. Titularrean bestalde, Sánchezek emerituaren inguruan ez duela ezer esan azpimarratzen du, baina 78aren inguruan ahotsa igo duela. Horretaz gain, Katalunian, Puigdemont, Kataluniako zentro eskuina implosionatzen duen zeharkako eskaintza batekin ateratzen dela aipatzen du. Gaia aldatuz, langabe kopurua uztailean pixka bat arindu dela jasotzen du egunkari honek, eta afiliazioak behera egin duela. Eta bukatzeko, Agnieszka Holland zinemagileari tarte bat eskaintzen dio. Berria ikusten bukatuko dugu. Titularra, Lauak taldeak Lapurdin 156 langile kaleratuko dituela da, behar ginen ia herenak. Argazkian, lehen aldiz, Zeledonik ez dela izanen azpimarratzen du. Gaia aldatuz, Álvaro Uriberi etxeko atxiloaldia ezarri diotela jakinarazten du. Bestalde, Sánchezek Espainiako errege etxea babestu duela ere aipatzen du berriak. Horretaz gain, Libanon leherketa batek sarraskia eragin duela jasotzen du azal honek. Egunkari honetan gainera, iparraldeko herri batzuetan gaurtik maskara derrigor jantzi beharko dela irakur dezakegu. Eta azkenik, Itxaso Uriarte Realeko jokalariari eskaintzen dio tarte bat. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera pasa gaitezen. Gaur, temperatura nabarmen igoko da, eta uda giroa izango dugu. Eguzkitsu egongo da, noizbehinka goi-hodeiak agertuko diren arren, eta lehen orduetan lainoa ere izango da hainbat bailaratan. Arratsaldean bero egingo du, eta temperatura maksimoak 30 gradu ingurukoak edo altuagoak izango dira. Kostaldean berriz, maksimoak apur bat baxuagoak izango dira, ipar ekialdeko haizeak beroa arinduko baitu. Bihar, ostegunean, bero handia egingo du. Hego-haizea indartu egingo da, eta arratsaldean brisaren eragina ez da aurreko egunean bezain nabaria izango, kostaldeko zenbait lekutan izan ezik. Hori dela eta, temperatura maksimoak are gehiago igoko dira, barnealdean 35 gradu ingurura iritsi arte.
Goizean giro eguzkitsua espero dugu, baina egunaren eguerditik aurrera bero hodeiak garatuz joango dira, eta arratsalde gau partean zerua ez da hain garbi egongo. Eguzkia ezkutatu arren giro oso epela izango dugu gauean. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Goazen orain gaurko eguneko efemeridekin. 1981ko abuztuaren 5ean Soichiro Honda, Japoniar enpresaburua, Honda motor enpresaren sortzailea hil zen. Gainera, gaurkoa bezalako egun batez duela 20 urte, 2000 urtean Alec Guinness ingeles aktorea hil zen. 3 urte beranduago, 2003an, Manuel Moore Galiziar zinema zuzendaria eta idazlea hil zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez duela 8 urte, 2012ko abuztuaren 5ean, Txabela Vargas, kostarrikar mexikar abeslaria, rantxera musikaren interprete nabarmenetakoa hil zen. Beno, orain, hemen gurekin ditugu Jose Mari Ustarroz, Idiazabal jatorri izendapeneko lehendakaria, eta Marta Pérez Loperena, Egozkoeko artzain eta gaztagilea ere. Kaixo? Kaixo, egunon. Ongi. Oso ongi. Pasaren astean nolabait irekitzen uten aurtengo Idiazabal gaztaren denboraldia? Bai. Hau normalean, urte normaletan egiten dugu udaberrian, Paskoko 3. astean egiten dugu, baina urten pandemia dela da ez dugu posible izan, eta horregatik egin dugu aurreko uztaileko 29an, Napardi elkartean, beti bezala. Jendeak jakin dezala, bizirik segitzen dugula, gazta ona egiten segitzen dugula, eta hor gaudela deneri gozamen bat emateko. Eta nolakoa izan zen inaugurazio hau edo ekintza hau, jarduera hau? Bai, interesgarria, ezaguaraztea da garrantzitsuena. Gainera, zabaldu ginen gazta bat oso ona, eta gelditzen zaigun zaporea, hor goraintzia, luze eta gozo. Gozatu ginen denok. Esan duzun bezala urten pixkat beranduago ez, eta hori adibidez zuei, gaztak egiten dituzuenei, nola eragin dizue? Gu azken segitzen dugula gazta egiten ez, eta nola batxe esakitaldi hori da, hasiera emateko, baina gu otsailetik gazta saltzen ari gara eta egiten ari gara abendutik. Orduan ez da aldaketarik egon, koronavirusak nolabait eragin dizue? Koronavirus bai eragina eduki du dudik gabe denontzako, ez? Guretzako momentu baten, konfinamendukin eta gure salmentak ere bai bera joan ziren. Eskerrak, zabaldu ginen nola bat ere etxez-etxeko banaketa eta hori, eta pozik gaude zergatik, jende artetik ere bai erantzun oso haundie eta zabala izan du da eta eskertzekoa da. Orduan pixkat aldatu behar izan duzue saltzeko modua, ez? Bai, gure parte haundie, gure salmentaren parte haundie salmenta zuzena da, jatetxeak, inguruko dendak, eta bai nabaritu ginen, dendatan eta bertako jendea, dendatan eta gora joan zen salmentak, baina salmenta zuzena gelditu egin zen, eta orduan, etxez-etxeko banaketa horrekin pozik, bai. Eta orain nolako urtea edo aurre ikusten duzue?
Bueno, orain orokorrean poliki ari dire saltzen, gure ez bali madie gauzek okertzen da berriz beste geldialde bat ez badi gaituzte sartzen, gure prebisioa da, gure kamarak nivel normal batean, ohiko nivel normal batean geldituko dira eguarriak aldera, eta denboraldi berria hasteko tokia izango dugula gazta berria ekartzeko. Eta horrengatik gaude mugitzen albeatea eta bestea, eta Marta bezala, jendea etxera etortzen bada, gu joan behar gara jendearen gana. Bai. Nolabait aldatu da, ez? Eta uste duzu aldaketa horiek mantenduko direla, ala normalitatea itzuliko dela? Bueno, momentu puntual bat izan du da, ez? Konfinamendua inoiz bizi dugun egoera, ez? Eta orduan, etxez-etxeko banaketa hori izan duzen nolabait ere, irtenbide bat gure salmentei aurre egiteko, ez? Baina orain ja normaltasunez, gure gaztategira etortzen da jendea berriz ere, bai egin ditugun kliente gehiago segitzen dugula kontaktuan, eta hori pozgarria da, baina pentsatzen dugula normaltasun hontan lehengoko kanalak eta segituko diela beti bezala. Eta neurri bereziren bat hartu duzue? Neurri izendapenetik egin zen kanpaina bat, publizitate kanpaina bat ekainean, hemen Euskadiko komunitatean eta Nafarroko komunitatean ere Intearen bidez egin zen beste kanpaina bat ekainean azkenera, San Fermina baino lehen, San Fermin ezak baino lehen, eta alde hortatik egin da lana. Eta orain berriz beste zerbait prestatzen ari gara udatzenean, urritik aurrera denboraldi ona izaten da salmentetan, eta hor berriz ere beste lan sakan bat egin nahi dugu, lehen esan duten bezala, kamara horiek uste behar ditugu nola edo ala. Jatorri izendapen hori azpimarratzea ere garrantzitsua da. Bai, dudari gabe prestigio handia du, hemen eta hemendik kanpo, eta gu oso neurri zorrotza jartzen dizkigu gaztagileari, baina gero merkatuan ere jendeak badaki hor etiketa eta izen horren atzean zerbait ona eta zerbait ongi egina dagoela. Hemen ez dugu hainbeste ez gara inbeste ogartzen, baina gu feritara joaten garelarik Madrilera edo Barcelonara edo, eta jendeak ikusten duen gareien Idiazabal, gazta esan du, hori beste bada, beste gauz bada, baina danak, inork ez du esan, nik ez dut, ez danak. Eta Madrilen batez ere gertatu zaigu esatea, ez dut sekula probatu, entzun dut askotan eta nahi dut dastatu. Eta, dastatzen duten garean, txoratu egiten dire, bai. Izen hori mantendu behar dugu eta komenigarria da. Hemendik kanpo prestigio handia daukalako. Orduan zuen asmoa ere nolabait da pixka bat zabaltzea gehiago, Idiazabal gazta hauen salmenta, Euskal Herritik kanpo adibidez. Hemen gure helburu nagusiena da ez, hemen egiten dugun gazta mota hau bertan kontsumitzea, ez? Ustut kontsumitzaileek apostu egin behar dula, ez? Gure gaztaen alde, ez? Ez dago bakarrik gazta, baizik eta atzen dagoen guztia, ez? Atzen dagoen ondare guztia, ez zergatik azkenen guk mantentzen duguna da ondare oso bat, ez? Familia, historia, gure paisaia, gure herriak bizirik daude, gure hizkuntza ere bai, eta gure arbasoak ere bai pasatutako legadu hori, tradizio hori, hortxe gaude gu segitzen eta bideratzen. Orduan, nik uste dute importantea dela hemen bertan kontsumitzea eta apostu egitea eta baloratzea hemen egiten dugun gazta, ez? Eta dudik gabe, hemendik kanpo ere bai zabaltzea, dudik gabe, bai. Orduan, produktuaren kalitateaz gain balore batzuk ere, ez? Ditu
Bai, dudik gabe, bai. Produktua oso, kalidade aldetik nabarmena da, kalidade handiko produktua da, ez? Jatorri izendapenaren aritik ere bai jartzen diguten arauak eta kunplitzea oso importantea da, baina dudik gabe hor atzetik dauden balore horiek, balorean jarri, ez? Eta apostu egitea, ez? Gu gaudela gure herrietan batzutan isili, baina uste dut lan handia egiten dugula hori dena mantentzen. Eta uste duzu agian orain konfinatuta egon garen honetan konturatu garela ze garrantzia duen hemen bertako produktuak kontsumitzeak? Bai, dudarik gabe hori ikusi da eta nik uste ez dugula ahaztu behar. Ez dakigu datorren urtean beste pandemia bat edo hemendik 2 urtera izango den, baina beti arriskuan gaude, orduan inguruko alde batetik lagun edielako, ingurua mantentzen dutelako eta bertan erosi, dastatu eta mantendu dezakegulako. Uste dut memoria pixka bat izango dugula aurrerantz. Orduan, etorkizuna nolakoa ikusten duzue? Nik ikusten dut, baikorra ikusten dut, azkenen ikusten dut konfinamendua nabarmen jarri da edo lehen planuan jarri gara ekoizleai, ez? Azkenen guk ematen diogu jendari janarie, jateko, eta nabarmen jarri da hori, ez? Ze importantzia dauken lehen sektoreak, ez? Eta apostu ekoizle txikien alde apostu egitea, ez? Orduan nik uste dut jendea segituko dula bide hortatik, badagola lan handia egiteko haindiken, baina jendartetik erantzuna oso handia izan du da, orduan uste dut segituko dugula bide hortatik. Dena den, aurten adibidez, ez, txapelketak edo feriak, azokak eta gauza hauekin zer gertatuko da? Bai, hori oztopo bat izan da, dudarik gabe. Feri eta lehiaketatan erantzun handia, oihartzun handia izaten dute, aurten ez da posible izan, oso gutxi, lehenengo egin aurkezpena eta gutxi gehiago, horrek ere bere eragina badu, kontrako eragina badu, hori ez egitea. Horregatik, berek gaztakileak mugitu egin behar dute alde batea eta bestera. Eta aurtengo gasne hauek ze berezitasun dute, edo ze azpimarratuko zenukete? Nik berezitasuna negu ataera eta udaberria oso ona izan da, ekoizpen aldetik eta kalitate aldetik. Orduan, aurtengo kalitatea oso ona bezala jarri dezakegu, dudarik gabe. Eta, orain, ikusiko dugu eta dastatuko dugu eta nik uste zertifikatuko dela ni esaten ari naizena. Eta jendeari esan, Idiazabal gazta bat, lehendabizi identifikatu egin behar dugu, ikusi nolakoa den. Honek hemen etiketa bat badu, Idiazabal izen honekin, franja gorri honekin, hau mundu guztian erregistratua daukagu, Txinan eta toki guztietan erregistratua dugu. Orduan hori, franja hori ezaukan gazta, ez da Idiazabal, naiz eta esan, hau Idiazabal bezala da, antzeko edo berien hobea, ez, engainatzen ari zaizue, Orduan hori alde batetik. Gero, etiketa bakoitza badala beste kontraetiketa paper holografikoa. Hau, dirutan dagoen papera edo kalitate berbera da identifikatzeko bakoitzak. Eta, dudarik gabe, gazta bakoitzak dauka zenbaki bat hemen. Gure kotxeak daukan zenbakia bat zela, daukan zenbaki hori. Eta zenbaki honen bidez gu badakigu norekin duen deioko bagino jatorrira esango lioke. Hau, Martak egin du. Maiatzaren 25ean. Eta egun horretan egin zituen 30 gazta. Zenbaki honetatik beste zenbaki honetara. Oneako eta txarrerako. Hori
hori ikusi behar dugu. Kaseina plaka, etiketa eta kontraetiketa. Orduan, hori ikusten dugularik, kanpotik ikusi nolakoa den, dudari gabe, horrelako itxura honekoa, eta gero, egin behar dugu, dastatzeko, sekula ez puskatu gazta bi zatitan. Gaztari, atera horrelako zati bat. Frigon puska bat bakarrik eduki. Eta puska batera kalkulatu dezakegu gaur jan behar dugula hau. Bueno, puska batera, frigotik, berriz, bildu paper, film edo zerbait ez lehortzeko, eta hau frigora sartu. Hoi da sistema, zeratik gero, puska guziak, horrela, berdinak izango die. Hau utzi hemen, eta honek hartu dezala 16-18 graduko temperatura, egitan dastatzeko. Eta hau, azkeneko, hau kuina hau, azkeneko zatia, azala kendu, bastarreko azala, gu beti esaten dugu hori kendu egin behar zaiola, azal hori, baina, bueno, jende gehiago hilda ez jateagatik gazta azala jateagatik baino, Eta hau, zati hau, horrela beti izan, eta gazta 8 egin, ez egin laurdeneko puskak. Begira, hau ez egin sekula. Zerati hau jateko, eskutan dakozen ogia, edo ardoa, edo zerbait dakozula, utzi behar duzu eta hau puskatu. Modu honetan, dastatzeko eta hartzeko gazta. Hau, azkeneko zati hau, agora emango duen zati hau, egin jendea eserita dagoelarik, mailan eserita dagoelarik. Eta kasualitatez, egin behar badugu, aldez aurretik, denborik ez daukagolako, gonbidatuak etorri behar dutelako, zati hauek egin, baina berehala horrelaxe bildu, liburu bat bezala, bildu filma batekin utzi frigon. Eta gero, atera jendea ja mailan jarri dagoelarik. Hori lehortzen delako? Lehortzen delako bestela? Bai. Eta zaporea, eta usain gozoa galtzen du. Behin batean, feri batean, Madrilen, tokatu zitzaigon, eta hango estaneko langileak edo, puskatu egin behar zutela, eta neria ez, neria ez dut puskatuko beste izendapen bateko gazta zuten, eta gero, beste bi dazta ardo tekniko bat zeon nerekin, eta kostatzi zaigun jendea izatea, bueno, nabarizuela gaz pixka daga izurkala, eta arraso lehortua zeon, nabarizuen horrek, egur espaldak nabarizuten. Gero azkenea, nik ganauken gazta, keetu kasualidade egun horretan, zabaldu genion, jendeak, ia toreroai bezala aterazi guten bizkarrean, ura dastatuta. Baina momentuan ebakita, bai. Bueno, eta, gazta hau egin behar da, esne ardilatxaren, esne gordinaken. Egiteko momentuan edo prozesuan, ez daiteke pasatu 38 gradutik. Orduan, esneak daukan ona eta txarra hemen dago oso-osorik. Esnea ona da, berek egiten dute esne ona, eta orduen ingurumenak dauzkan berezitasunak hemen daude, horrengatik, esne gordinaz egina. Sendatu behar da, gazta egin eta gutxieneko 60 egon behar du esne gordinaz egina daulako. Eta gainera, 60 egun baino lehen ez daukala bere nortasuna, behar duen nortasuna. Zenbat denboraz, ona. 80 egun bitartea da
tenorerik hoberena gazta dastatzeko, baino horrekin behar da. Eta, bueno, orain Martak esango digu, ja, mamian nola dagoen gazta hau, eta esango digu nola dastatu. Gazta hau, apirilaren lehen egunen egina dago. Justo hor belarra puntu-puntuan dago, ez? Aurten egin duen udaberria ere bai eragina handia eduki du, oso udaberria ona egin du, eta orduan, belarrak eta pastoa ematen dion ezaugarrik eta berezitasunak nabarmentzen dira, ez? Ze parametroak daude kata bat egiteko. Hasieran, bistatik ikusten dugun 4 parametro ikusi beharra die. Forma, ikusten dugula borobila izan behar dela, ez? Altuera edo neurria ere bai, 8 eta 12 zentimetro arteko altuera izan behar dula. Eta gero, azala. Azala izan behar da gogorra, ez? Ikusi beharra dela ere bai, erabiliteko zapien marka batzuk eduki beharra dela, ez gehiegi, baina gu trapok erabiltzen dugula, artesano egiten dugula, eta orduan nabaritu beharra da, ez? Gero, kolorea ere bai homogenoa izan behar dela, ez puntuik, ez marka beltzak edo, eta gero ja ikusten dugula, azala, pastaren, orearen kolorea, ez? Marfil antzekoa izan behar du dela, ere bai homogeneo edo begikin, begi txiki batzukin ongi banatuta, ez asko, ez gutxi, Gero kolorea esan duten bezala, marfil kolorea izan behar du dela, ez oso txurie, ez oso pajizoa ez dare. Eta gero, probatu egin, zaporea ikusi behar dugula, ez? Bistetik ikusten duguna parametroik dira, eta gero buskatu, hori da. Eta posible da nian gaizki ateratzea, kanpotik, itxuraz? Bai. Esan nahi dute, gazta artesanoa da, ere bai. Hartu bat? Eta orduan, gu saiatzen dugula alik eta hobekien egiten ez, baina ezin dugula ahaztu esne gordinarekin egiten dugula lana. Esne gordina bizirik dago, eta ez da zerbait perfektua ez da ere ez. Baina gu bilatzen duguna da oreka bat, eta hori da ez. Gero, ja ikusi dugula kanpotik, ez? Eta orain tokatzen dena da, dastatzea eta probatzea, ez? Begiti sartu zaiona, orain sudurretik eta agotekin behar dugu. Orduan, komenigarria da, begira, horrela hautsi, horrela, eta usaindu hortik, puskatu dugun hortik. Eta zeren usaia, ardi esne prozesatua, bere nortasuna baduela, baina garbia, ongi sartzen dela. Gazta hau uzten badugu beste 80 egun edo 90 egun edo, orduan sumintasun pixka bat izango du zuhurrean eta uzi, baina hori ez da txarra, komenigarria da, bai, usain garbia, eta gero agoan sartu, gure gazta ez da mantekila bat bezala. Beste zenbait gazta bat dire mantekila nabari dutenak eta batzutan itxasi eta uz egiten zaigu. Ikusi duzu, hor agoan granulositate fin bat bezala daukala. Hori egin behar da, agoan hori ongi desegin. Eta hori pasta fin hori egiten duzun garein, dastatu, retronasaletik ere, usainetik etorri zaigun usai gozo hori gozatu, eta gero irentzi eta horrek bidaltzen duen goraintzia
pixka bat analizatu. gelditzen zaizu hori da. Hori da. Guztioa. Sekula ez gaztan, ez da ezertan ere zerbait berria dastatzen dugularik, bigarren zatia ezartu alik eta lehendabizikoaren goraintzi hori analizatu arte. Orduen, gure gaztan nola izan behar du goraintzi hori. Izan behar du luzea eta gozoa. Ez da hila irentzita, ez dakit gazta edo ogia janduten. Ez. Orain guk orain hartzen dugun goraintziare luzea eta gozoa. Oraindik gazta hor daukagu gustora gure. Orduan, horrekin gozatzen ari ga, urrengo zatia, dudarik gabe, berdin gozatuko dugu. Hori oso importantea da, eta ez bakarrik gaztan. Gauza, jaki guziak, pixka bat, agosapaiak edo eztarriak bialtzen duen goraintzi hori analizatu. Oso importantea da. Zenbait produktu industrialetan suertatzen da, agoan eta, ze gozoa. Eta gero, bialtzen duen goraintzia horrean ez da hainen gozoa. Harrek badu behar ez den zerbait, sartua. Horrengatik, hau, eta gure gaztarekin, uste dut, gozatzen dugula, ikusteakin, usainekin, zaporean, gozafaia, eta denak. Ikasi behar dugu, agian nola jan behar den. Ikasi behar dugu nola jan behar den. Bai. Esaten dute, janaria kostatzen zaigunakin, ia nola ez dugun gozatu behar. Janaria, bizitzeko da, baina gozaturekin behar dugu. Gauza, senzilloenekin, gazta batekin, gozatzen da pilo bat. Eta beste ozein gauz senzillo, baina onak. Eta honekin ere gozatu behar dugu. Horrengatik, Martak esan duen eta hemen komentatu duen pauso hauek egin, oso interesgarria da. Honekin bokata bada ideia txarra, horogiarekin eta nahazten. Hobe horrela, pizkanaka. Bai. Horrena, maian, lasai, horiek momentuan ebaki eta egitan gozatu horrekin. Niri behin batean eman zidaten gazta bat eta esan zidaten, ez dakit, zer hona zen, eta nik esan nion, hau, nik ez daukat honen zera goraintzirik zengatik. Esaten zidaten gaztagile baten azela, eta horren gaztak nik nahiko memorizatua dauzkat, eta nire nago, eta gero gazta ekarri zionak deklaratu bere esan zuen, ez, beste batena zela, zoaz nungoa zen, sartu nahi zidaten, baina nire gozafaiak ez zintzakion gezurrik esan. Horto nabaritzen da, ez, pila bat desberdintasuna. Bai, dudarik gabe. Gero gu baditugu gure dastaketako komitea, dago Gasteizeko farmazi eskolako unibertsitateakoa da. Eta dastatzaile ofiziala izateko gutxieneko behar du 2 urteko entrenamendua. Baina zorroztasun handiakin eta katak egiten ari direla, batak besteari ez dio ikusten eta isilik egon behar dute. Eta dena ordenadore bidez bidali datu guziak. Oso teknikoa eta enakek akreditatua da sistema guzia. Eta nork baloratzen duea ongi egin duten kategoriala ez? Hori nola baloratzen da, nola dakizuea benetan ongi aprezatu duzu? Badago sistema bat, sistema bera akreditatua, komitea akreditatua, eta, ezagutzen dut dastatzaileren bat, ofiziala izanik, desbideratu dela eta reziklatzea joan behar izan duena, ez pentsa egiten dela hor. Bai, zera rigore handiakin egiten da, eta jakin dena rigore handiakin egiten dela. Martak egiten duen bezala, temperatura, pH-a, denak. Gero ezetasuna, kamaran, temperaturak, hori dena, kontrolatu eta registratu behar du, horrek.
bai. Eman zuei lan gehiago suposatzen dizu ere, honek? Bueno, guretzako, lan gehiago baino gehiago nik uste dela, ongi itea gauzek, ez? Azkenen parametro guztioi kontrolatzea gure onerako da, gaztaren kalitateantzako ere bai, eta konsumitzaileen gozamenarako ere bai, ez? Orduan, lan gehiago baino gehiago egiten dugula nola egin beharreko lana, eta Alik eta zuzenen, ez? Saiatzen akatsik edo ez egoten prozesuan. Hori da, bai. Eta gero esaten dizu eta nabaritzen dute kontsumitzaileek. Azkenen hori ere bai eragina du kalitatean eta gero zaporean eta denan, ez? Orduan, bai, nabaritzen da. Eta zuk adibidez, probatzen baduzu zuk egindako gazta bat edo beste norbaitena, nabaritzen duzu zein den zuk egindakoa? Nik ezagutzen dut gure gazta, ez? Baina gure gaztak ere bai denak ez diela berdinek. Gazta gordinekin egiten dugula lana, esan duten bezala, eta orduan, eguraldia, segun ze pastoaz, ze belarra, ze flora dagoen belatxo hortan, dena eragina du gure gaztan. Orduan, segun ze zonalde desberdinetan, gazta desberdine da ere bai, eta, ez dago gazta berdinek, ez? Denak onak, eta hartzai guztik egiten dugun lanak, ez? Da gaztak baloren jarri behar diela, eta nik uste dut nola bat ere mirestu inberra diela ze lana egiten den, atzetik, ez? Eta, ja hartzai gazta bat esatea, ja asko esatea da, eta orduan ja denak, kalidadea handikoak diela. Eta honek etorkizuna badaude generazio berriak ere honetan sartzen? Bai, urtero jende gaztea sartzen ari da. Orain esan digute, aurten onartu dien proiektuak, erdiak gazte jendeak sartu dena, erdiak nekazaritzan, beste erdiak abeltzantzan, eta horietatik hiruren ardi-latxarekin lana egiteko sartu dire. Eta denak jende gazteak eta urtero ari dire sartzen grupo bat, eta onartu dituzte eta emango dizkiote laguntzak. Beste gauz bat ere jakin behar dugu, badagoela inspektore ekipo bat urte guztian bisitak egiten. Orduan, Martak ez daki zer gazta eskatu behar dioten. Bere gaztandegira joaten derelarik, inspektoreak ekarri gazta hortatik zati bat. Orduan, hartzen du zati bat eta bidaltzen du, uzten dio zati bat berari, beste bat bidaltzen du komitera, eta haiek onartu behar dute. Edo, esan, hemen badago zerbait ez beharrezkoa, orduan hori ikusi eta analizatu behar da. Osea, ez dela bakarrik berak esaten duena, ez, gero, badago jende bat datuak eskatzen dizkioguna, eta zatiak analizatzeko. Bai. Eta hemen gasna asko kontsumitzen dugu Euskal Herrian? Bai, begira, gu urtero, joan urtean ere egin ziren 1.000.000 eta 900.000 kilo. Aurten hortxe inguru biliko gara. Eta hortik gutxieneko 60 hemen inguruan bertan jango dugu, bertan. Gero, hemendik kanpore asko baten da, Kataluniara, Madrila eta kanpora ere bai, baino, erdia baino gehiago dudari gabe hemen bertan dastatu eta jaten dugu. Pozgarria, ez? Orduan suposatzen dut zuentzat hori. Bai. Bertako merkatua beti fidelagoa da kanpokoa baino, Naiz eta nahiko merkatu fidelak izan hemendik kanpo ere, baino, gertukoa beti badu beste balore bat. Exigenteagoa ere ez, izan daiteke? Bai, hori bai, horrengatik preokupatu behar du, zeratik persona hori gaur etorri da benen etxera, baina hemendik 3 hilabetera ere segur asko etorriko da. Eta ez badio ona ematen, ez da gertuko, ulertzen. Hori berarendako da aliziente bat, baina baita ere exigentzi bat, hori egiteko. Gero ere bai, esan beharra dagoela harreman hori sortzen den konsumitzaile eta ekoizleen arteko harreman hori,
oso polite da, ez? Azkenen konsumitzaileek etortzea gure etxera, jakitea nola egiten dugula lana, jakik ekoizteko ez dena balio, ez? Eta nik uste dute iraunkortasun hortan guk egiten dugun lana, iraunkortasun hortan, ere bai konsumitzaileak ikustea nola ekoizten dugun prozesu natural baten lurrari lotuta eta errespetu handiekin, ez? Animalekin, pertsonakin, hori ere bai ematen diola konfiantza eta segurtasun bat, ez? Eta orduan bertakoa izan da eta aukera hori edukitzea importantea da, bai. Ez dakit bukatzeko zerbait gehiago, zerbait faltatu izan zaigun, aipatzeko? Bueno, bakarrik esan, profesional handiak direla gure artzain eta gaztagileak, eta oroitu daitezela gure mendialdea, gure herriskaketan bizirik mantendu behar badugu, gazta hauek dastatu eta konsumitu behar ditugula, hori bai. Begira, gauz bat oso interesgarria, Inglaterran egin zen ikerkuntza bat, baditu urte batzuk, eta ikerkuntza horrek esan zuen, bertan konsumitzen ginoen, inbertitzen ginoen euro bakoitzeko 3 euron aberastasuna sortzen zela. Nik ez dakit hainbestean izan daiteken, baina hemen inbertitzen dugun euro bakoitzeko 2 euroko aberastasuna sortzen dela, hortan ez dakat zalantzarik, orduan hori egin behar dugu, Gure lurra mantendu, gure herria eta gure herriko abeltzain eta gaztagileak. Gainera oso ona dago, beraz? Bai. Honekin nola nahi joan daiteke. Eskerrik asko orduan, bikote etortzeagatik. Bueno, eskerrik asko zueri, eta entzule eta ikusle guztiak ere animatu daitezela, eta horrelako gazta bat dastatu gabe ezen daitekela hemendik kanpo joan. Hori da, eskerrik asko eta hurrengora arte. Venga, zuei, eskerrik asko. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernu. Orain hemen Meliton estudioetako Idoia dugu gurekin. Kaixo Idoia. Egun on Maite. Zer moduz? Ongi oso, ongi, esker. Suposatzen dut, Iraileko zinema jaialdia gutxi gorabehera prest egongo dela. Hori da, orain atera da selekzio ofiziala, eta badaude, orain epaimahaiak badaude selekzionatuen bitartean irabazleak aukeratzen, beraz, bada, hilabete bat, falta da bakarrik. Lehenengo asteburuan da, ez? Iraileko lehenengo asteburuan? Hori da, 3-4-5, ostegun ostiral eta larunbatean egingo da. Eta, bertan, badakizute bagongo direla jarduera ezberdinak, tailerrak, mahai inguruak, eta, guzti hori prestatzen, iaia guztia puntuan. Hori da, Eta programa atera duzu, adibidez, ze hortutan izango diren mahai inguruak? Programa horrendik ez da atera, atera dira egongo diren jarduera ezberdinak, baina oraindik ez daude ordutegiak finkatuta. Baina beraladerako da. Jakin daiteke zer egongo denez, baina oraindik ez ordutegia eta eguna zehazki. Hori da, bai. Eta norbaitek interesa izango badu gero ara joateko, noiz
aterako duzu gutxi gora bera programa? Bueno, ez daukagu data zehatz bat, baina, bueno, hilabete bat falta denez, berehala, hurrengo egunetan aterako da. Beraz, ikusiko duzuete gure webgunean, ez dakit, gure Facebook, Instagraman ere agertuko da. Beraz, bertan begiratu dezakezue. Eta prestatu bitartean zalantza asko izan dituzue, agian, ez dakit ez, egoera pila bat aldatuz joan denez, koronavirusa, gero konfinamendua... Claro, bai, bueno, hasiera batean, konfinamendua agerratu zenean, pentsatu genuen egin edo ez egin ez, edo aurrera eraman edo bertan bera geratzea. Eta beno, ikusi genuen, hau irailean, bageunden martxoan, apirilean eta hau irailean izan da, ez zegoela arazorik aurrera eramateko. Eta beno, horrekin joan ginen, guztiakin aurrera egin dugu. Eta, bueno, espero dugu bertan beraz geratzea, ez dakit agian rebroteren batekin edo, espero dugu dena ongi joatea, bai neurriak hartu behar izan ditugu, adibidez foroak murriztu dira, gero maskariarekin egon beharko gara guztiak, gela hartu beharko dugu, eta beno, neurri horiek hartuta, uste dugu ez dela arazorik egongo. Eta horrela, ipatzekotan, ez dakit gonbidatu bereziak, ala epaimailean norbait interesgarria horrela? Bai, epaimailean badira perfil oso ezberdinak, ze badaude zinemagileak, badaude ez dakit irakasleak, badaude kazetariak, ez dakit arlo batean espezializatuak dauden edo pertsonak ere bai, ez dakit, orain horrela, adibidez, Jon Sistiaga gaztaria etorriko da, ez dakit orain horrela... Jende horrela interesgarria, ez? Bai, hori da, nik uste dut perfil oso interesgarriak direla, esan duen moduan ezberdinak izango dira, eta bakoitzak bere bistapuntua edo erakutsiko diogu, beraz, nik uste dut oso, ez dakit, oso... aberatsa izango dela, nik uste dut baiet. Eta gero, mahai inguruen arloan edo, ze gai landuko dira eta zeintzuk izango dira? Mahai inguruak izango dira proiekzioak amaitzerakoan, eta beno, proiekzioak izango dira jaialdiaren tematikari buruz, eta hauek dira, badakizute, helduak, planeta migrazioak, feminismoak, planeta, elbarritasunak eta hola, beraz, mahai inguruak joango dira gaiei hauei buruz. Eta horretaz gain ez, orain, pandemia izan dugun honetan ere challenge desberdinak antolatu dituzu eta horiek nola joan dira, bukatu dira, ez? Bai, hori da, konfinamenduan izan genuen, ideia bat eta izan genuen, atera ezakegu 40 aldiari buruzko challenge bat edo erronka, eta atera genuen, izan dugu irekita orain 3 hilabetez, amaitu da oraintxe bertan, eta erronka hau bazen konfinamenduan grabatutako edo grabatzera animatzen genuen pertsonei, ez? Bazen pixkat hori, bakoitzak bere kamerarekin, bere mugikorrarekin, ez dakit, etxean zeukaten gauzekin, film labur bat grabatzea. Eta nik uste dut, arrera sona izan dugula, ze aurkeztu dira 60 baino gehiago, 60 lan baino gehiago, beraz oso pozik gaude, eta badaude gauza oso divertigarriak. Eta hori aukeratu duzu irabazlea? Ez, oraindik ez, gaude orain begiratzen, eta gero epaiek aukeratuko dute, oraindik ez da atera, beraz ikusiko dugu. Eta gero irabazten duena jarriko duzu ere jaialdian? Hori da, irabazten duena eta finalistak ere jarriko dira zinemaren saio batean. Eta horretaz gain, challenge horretaz gain, beste bat ere egin duzu, ez? 48 ordutan grabatu. Hori da, Navarra Film Challenge-a, baina erendiken ez da egin. Egingo da abuztuaren 21-ean. Eta gero 21-ean hasiko dira, eta badira 48 ordu laburmetroi bat sortzeko. Eta hori da, erendik ere jendea apuntatu daiteke, eta hau da pixkat, jaialdiak atera duen tema edo batekin, egin behar da laburmetrari bat, eta aurtengo gaia bada merkatuak, badira merkatuak.
Azken zinean gai pila bat ez, nahazten dira. Claro, bai, badira gai ezberdinak eta uste dugu, guztiak badirela garrantzitsuak eta bakoitzari bere lekua edo emateko. Eta, hori alde batetatik ez, jaialditik, eta gero, aparte, Meliton estudioetan ikastaro bat hasten duzue, ez? Bai, pasaren urtean egin genuen 10 eguneko tailer bat, Asghar Farhadi zuzendariarekin, bertan lekaro zen, eta aurten egin behar dugu bigarrena, aldi honetan izan behar da Oliver Laxerekin, eta hasiko da bihar. Eta izango dira, 10 egun, 30 ikaslerekin, labur metoriak egiten, eta kanpaldi moduko bat izango da, eta gogo askorekin gaude. Urduri gaude pixka bat ere bai, ze hori da, bihar llegatzen dira pertsona guztiak, eta hasiko da dena, beraz, pixkatu urdiri, baina askorekin. Eta neurri bereziak hartu behar izan dituzue? Bai, protokolo bat jarraitu behar dugu, eta gara momentu guztietan maskariarekin, hartu behar dugu ere bai, eman behar dugu gela, gero bazkaltzerako orduan egon behar da bakoitzaren bazkaria edo banaka jarrita, potxa ezberdinetan, eta gero temperatura hartuko dugu gosari, bazkari eta afari bakoitzaren aurretik. Orduan zuek nolabait lan gehiago suposatzen dizue honek? Bai, lan gehiago edo pixkat arreta gehiagorekin egotea, hori bai. Ze egon behar gara, arreta askorekin ez gertatzeko. Baina, ez dut uste lan gehiagorik superatzen digunik. Eta apuntatu den jendea, nongoa da? Etorri da ere kanpoko jendea, ala urten agian nabaritu duzu egoeragatik aldatu dela? Bai, behitu, hasiera batean, bazeuden kanpoko, etorri behar ziren kanpoko pertsonak, etorri behar ziren Noruegatik, etorri behar ziren Sudamerikatik ere bai, eta gero Espainiako pertsonak ere bai, baina konfinamenduagatik eta koronavirusaren egoeragatik pertsona hauek ez nintzen dira etorri, beraz plaza librea geratu ziren eta orain bete dira, baina hemengo pertsonekin. Orduan Nafarroako jendea izan? Nafarroako eta Espainiatik ere bai. Bai, Espainiatik etortzen dira pertsonak, etortzen dira Galiziatik, Barcelonatik, Andaluziatik, Madriltik, bai. Baitu gero bizpahiru frentzetik etortzen direnak ere bai, baina bai gehiengoak hemengoak. Orduan bai aldatu dela ez, pixkat pasaren urtearekin konparatuz? Claro, bai, pasaren urtean izan genituen Iranetik, Noruegatik, ez dakit, Kanadatik etortzen diren pertsonak, eta urten bazeuden hasiera batean, baina gero haien plazatzera eman dute, ze hori koronavirusaren egoeragatik ezin dira etorri. Eta espero zenuten pertsona hauek atzera botatzean gero berriz beteko zenituztela plazak, ala hor ere agian beldur pixkat izan zen? Ikusi genuen bai, beldur pixka bat, ze hasierako plazak berriro libre izatea, bada pixkat, beteko direz dira beteko, baina oso ongi segindea apuntatu egin da, beraz ez dugu arazorik izan, eta orduan lasai. Eta somatu duzue, agian, tailer honetara joango den jendeak nolabait beldurra edo zalantzak izan ditzazkela, ez dakit, gehiago galdetu dizuete, kezkatu dira? Bai, gehienek galdetu digute bertan hartuko diren neurriengatik, galdetu digute, baina behin esan dizkiegunean guztiak lasai geratu dira eta lasai etortzen direla uste dut, edo gehiena gutxienez. Eta hemen ere, Nafarroan ez, azken boladan badirudi nahiko pelikula egon direla grabatzen, eta zuek zerbaitetan ibili zarete ere? Bai, izan dugu rodaje bat orain Meliton estudioetan, 2 pelikula rodatu egin da. Rodaje izan da uztai osoan, eta izan da lehen rodaje horrela handia edo lodia, eta pozik gaude, guztia oso ongi joan da, pertsonak oso pozik geratu dira. Eta, guket bai oso pozik geratu gara, oso interesgarria da hori ikustea horrela lehen planotik ez, edo, eta bai, oso ongi bai, orain gehiago etortzea espero dugu, gaude horrela hitz egiten irailean grabatuko den beste film batekin, eta horrela gutxinaka horrela egitea espero dugu. Hori da zuen helburua ez? Hori da, bai. Orduan, naiz eta garaiak agian komplikatuak izan, zuei ongi doak izue ez, momentuz? Bai,
konfinamenduan bai izan genuen geldialdi txiki bat, baina oraingoz ongi gaude. Bai, oraingoz ongi gaude. Espero dugu beste konfinamendurik ez egotea, bai horrela bestela geratuko gara berriro, osea ez egin gabe. Ze hori, konfinamenduan bagaude ezin ditugu rodajeak egin. Baina bero bai ongi gaude, lana ez dakit horrela egiten ari, horrela dijoa, eta bai. Eta grabatzen jarraituko da, ez? Pelikulak ez dira geldituko, nahiz eta egoera agian berezia izan. Bai, nik ez dut ez dira geldituko, agian neurri gehiago hartu beharko dira, baina bertan behera ez dira, uste dut ez direla geratuko. Bueno, orduan, orain, laburpen moduan, zein izango zen kontua, zein gauza asko izan ditugu, ez? Orain duzu tailerra. Hori da, orain bihar bertan hasiko da tailerra, Oliver Laxerekin bertan Elizondon. Gero badaukagu jaialdia, zinema jaialdia, irailaren 3, 4 eta 5ean, eta gero irailean ere izango dugu beste rodaje bat Milton Estudioetan. Orduan topera zabiltzate. Bai, ezin gara kexatu, oso pozik gaude, lanarekin, erantzunekin, eta bai. Orduan zinemaren mundua, esan dezakegu Nafarroan, ez, behintzat sasoiko dagoela. Hori da, bai, nik uste du bai ez, bai, momentu honetan rodaje gehiago daude Nafarroan, eta irailean eta gehiago etorriko direla uste dut, beraz, bai. Ez dakit bukatzeko hori zerbait aipatu nahiko zenukeen? Bukatzeko, esan dezaket, jaialdian izango dituguela aurten bi jarduera berri, eta hauek izango direla gidoi tailer bat, eta antzerki foro tailer bat. Beraz, hori informazio gehiago nahi baduzute gure webgunean daukazute, animatzen zaituztet apuntatzera, ze oso interesgarriak izango dira. Eta horretan ja apuntatu zaitezke, ala oraindik ez da... Bai, horretan apuntatu zaitezke, bai, irekita dago, bai, pertsona asko apuntatu dira, baina animatzen dizit, ez dakita begiratzeko eta interesatzen bezaizue apuntatzeko. Bai, orduan zinema interesatzen zaion guztiak, ez? Begiratu dezala noizean behin... Hori da, bai, zinema edo antzerkia edo musika edo ez dakit. Osea, horrela, audiovisualaren edo artea gustatzen zaien pertsonek, gomendatzen diet begiratzea, bai. Eskerrik asko, Idoia beste behin deitzagatik. Zuei deitzagatik. Hurrengora arte. Hurrengora arte. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Orain, Zozo Beltz eroaren bideokliparekin utziko zaituztegu. Mila esker, horregoteagatik eta bihar arte. Zurekin nagoenan sentitzen dezarela, burua berota uzartzen ditena, kontrolatu ezin diren ametsak, piztu eta itzali ditzakena. Zaitu niretzat gorena, barruak mugitu ditzakena, bi
sortzeko gaitasuna zegina. Nigara etortzen zarenean, urduritasuna duta zalean, noraino eramango nauen ez jakitean, haupadak azkartu zaize bidean, betirako ez dela izango pentsatzean, eta ziuro be inoiz ez jakitean, zure erantzunak nere erokeri, mezu izkutuak bilatzen ari. Bisitan etortzen zarenean, egalak askatzen dizkidazunean, nahiz ez izan gara irikunena, zu sentitzeak entzen dinekea, zure ezagutza bidean baliagarri, nere helburuak gogora zurekin, zozo beltzeroa bidean lagungarri, zure konpainia zait baliagarri.